Biribil eta zuria gauaren plater handia. Biribil eta horia egunaren mezularia. Biribil eta zuria gauaren plater handia. Biribil eta horia egunaren mezularia. Biribil eta zuria gauaren plater handia. Biribil eta horia egunaren mezularia. Biribil eta zuria gauaren plater handia. Biribil eta horia egunaren mezularia. Biribil eta zuria gauaren plater handia. Biribil eta horia egunaren